Merezitan ikustu dut ez, lan bikaina egin dugu, Iruñan ere 7 puntugatik irabazi gendun eta hemen lan serioa egin dugu, apurtxu bat faiatu dugu erasoan, ikustu dut entzegu gehiago sartu behar genituela, azkenean naiz eta 15 eta 12 bakarrik irabazi, importantena irabaztea zen, ez? Atzeden aldia, 15 emaitza batekin heldu zarela, baina bigarren zatiaren hasieran zer gertatu da? Nik uste dut apurtxu bat relajatu egin garela, ez? Ikusi dugu ja 10 puntutako aldea eta pentsatu dugu eginda zegoela eta hori izan da gure errorea, ez? Baina, berriro ere sartu digutenean hortik aurrera burua hartzatu dugu eta lan bikaina. Bigarren zatia oso parekatua izan da, Bai, beraiek bagenekin oso borrokalaria direla, dana utzi dute zelaian eta beraiek be zoriontzeko moduko partida egin dute, ez? Eta orain, Euskal Liga irabazi ondoren, igoerako fasea, ezta? Bai, hori apirilaren 5 izango da, ondino hilabete bat falta da, jende asko oso ikututa dago, lesionatuak ditugu eta ia jendea rekuperatzen den eta ikusiko dugu.